Behin neurri horiek amaituta, errepresio fase berri bat zabaldu da. Hori dela eta, euskal preso, errefusiatu eta deportatuak etxeratzeko garrantzia nabarmendu zuten. Salbuespen legeak desagertzea nahi dute. Eta erabakitzeko eskubidearen aldeko konpromisoa berritu du gure eskuk itsasargia nazioarteko konferentzian. Itsasargiaren laguntzaz, norabidea argiturik daukagu. Portura iristeko itxaropena inoiz baino osoago. Erabakitzeko eskubidea eta burujabetza erdigunean jartzeko eta jarriko diren garaiak datoz. Elkarrekin egiteko bidaia da. Har dezagun bidea. Har dezagun etorkizunaren lema gure eskuetan. Elkarren eskutik lortuko dugu. Osakidetzaren egoera larria salatzeko milaka lagun bildu ziren larunbatean Bilbon, Gasteizen eta Donostian. Osasun publikoaren aldeko herri plataformak ditutako protestan. Aiara Durreta. Osakidetzaren egoera larria, privatizazioa eta desegitea salatu zuten milaka lagunek. Osasun publikoaren herri plataformak manifestazioak deitu zituen larunbat goizean Bilbon eta Gasteizen eta arratzaldean Donostian. Gotzone Sagardui osasun sailburua egoeren erantzule jo dute eta gainera manifestazioetan bere dimisioa eskatu zuten. Opak mobilizazio gehiago iragarri ditu eta bien bitartean maiatzaren 19 eta 20 sindikatu guztiek grebara deitu dute Osakidetza osoan. Pertsona elkartu dira larunbatean Baionan euskalgintzaren deiari erantzunez. Ipar Euskal Herrian euskarak dituen trabak salatu dituzte eta hizkuntza politika berri bat abiatu behar dela eskatu dute. Batetik dudarik gabe abiaburuko leloa, azterketak euskaraz hori, lotzen dena Euskal Herri osoan jende guztiak behar duen oinarrizko eskubide bati, euskaraz jabetzeko, euskara benetan bere egiteko eskubide horri, eta orokorrean bada euskalgintzaren, Ipar Euskal Herriko euskalgintza osoaren eskari bat, eskatzen duena hizkuntz politika sendoak egin daitezela euskararen alde. Uste dugu berebizikoa dela, momentu garrantzitsua dela, kinkan gaudela, nolabait. Euskal Herria Bildu gaurkoan hona etorri da aldarrikatzera, euskaraz ikasteko eskubidea, euskararen lurralde osoan, Euskal Herri osoan, eta Ipar Euskal Herrian ere ikasleek euskaraz ikasteko eta azterketak noski euskaraz egiteko duten eskubide hori. Aratago euskara hizkuntzaren koofizialtasunaren alde gu bojokatzen gira ostatenetik, eta hor dugu beste urrats bat, hor ikusten dugu mespresua beti erakusten dutela hizkuntza hori buruz. Hizkuntza politika eraginkorra izateko, euskaldunen hizkuntza eskubideak errespetatuko dituen kuadro berri bat behar dugu. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna. Superamara bera aurtengo erreginaren kopako txapeldun bihurtu da. Talde donostiarrak igande honetan jokatu du finala Malagan Granollers-en aurka. 31-25 irabazita.
Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gain nagusiari. Salbuespen legeek behin betiko desagertu behar dutela aldarrikatu dute presoen senideek asteburu honetan Bilbon. Euskal presoak, errefuxiatuak eta deportatuak etxeratzeko garrantzia nabarmendu dute. Argi daukagu zer gelditzen den egiteko dispertsioaren amaieraren ondoren. Senideok gaur Bilbon adierazi nahi dugu presoak, errefuxiatuak eta erbesteratuak etxera itzultzeko prozesuak garrantzi handia duela. Legeak aurreikusten duen ibilbidearekin adostasunean. Errespeta daitezela haien eskubideak. Guri dagokigunez, gure laguntza ematen eta gure eskaerak lau haizetara zabaltzen jarraituko dugu. Aro berri batean sartzen gara. Orain, salbuespen legeek behin betiko desagertu behar dute. Gure senitartekoek etxera itzultzeko bidea burutu dezaten. Horrek, zalantzarik gabe, herri honetako bizikidetza eraikitzeko prozesuan aurrera egitera eramango gaitu. Erabakitzeko eskubidearen aldeko konpromisoa berritu du gure eskuk. Erabakitzeko eskubidea erabiltzea, burujabetzak lantzea eta lurraldeen arteko lankidetzan sakontzea eginkizun kolektibo bat dela nabarmendu du. Itsasargia nazioarteko konferentzian egin du. Duela 10 urte. Duela 10 urte sortu zen gure esku. Lehen agerraldia hementxe bertan egin gendun, Fikoan. Eta aldarrikapen eta erronka bat plazaratzeko. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu, eta herritarron garaia da. Gure ustez, gure etorkizun politikoa erabakitzea ez da soilik gure eskuren helburua. Euskal herritarron gehiengoarena ere bada. Batetik, garrantzitsua iruditzen zaigu burujabetza ekimenak indartu eta bultzatzea, elkarlanaren bidetik. Bestetik, lurraldeen arteko sinergiak eta lankidetza bizkortzearen beharra ikusten du gure eskuk. Itsasargiaren laguntzaz, norabidea argiturik daukagu. Portura iristeko itxaropena inoiz baino osoago. Erabakitzeko eskubidea eta burujabetza erdigunean jartzeko eta jarriko diren garaiak datoz. Elkarrekin egiteko bidaia da. Har dezagun bidea. Har dezagun etorkizunaren lema gure eskuetan. Elkarren eskutik lortuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Osakidetzaren egoera larri azalatu dute larunbat honetan milaka lagunek Gasteizen, Bilbon eta Donostian. Osasun publikoaren aldeko herri plataformak deitu zuen protesta. Gotzone Sagarduiren dimisioa eskatzen dugu, baina Gotzone Sagarduiren dimisioa ez da nahikoa. Egiturazko aldaketak ezikitzen ditugu. Un plan de propaganda barata, donde juegan con las palabras y las retuercen para confundir. Cuando nos hablan de sostenibilidad, realmente están hablando de recortar. Cuando hablan de participación ciudadana, lo que realmente dicen es que la ciudadanía se cure sola. Gaur 8 maiatzaren lehena izango da. Izan ere, ELAK langileen nazioarteko egunean egingo ditu manifestazioak iragartzeko prentsaurrekoa egin du. Eta bertan izan da Aiara, konta iguzu. Osakidetzaren egoera larria, privatizazioa eta desegitea salatu zuten milaka lagunek. Osasun publikoaren herri plataformak manifestazioak deitu zituen larunbat goizean Bilbon eta Gasteizen eta arratzaldean Donostian. Gotzone Sagardui osasun sailburua egoeran erantzule jo dute eta gainera manifestazioetan bere dimisioa eskatu zuten. Opak mobilizazio gehiago iragarri ditu eta bien bitartean maiatzaren 19 eta 20 sindikatu guztiek grebara deitu dute Osakidetza osoan.
Aurtengo leloa borrokan irabazteko eta zergatik aukeratu dugu borrokan irabazteko. Batez ere, azpimarratu nahi dugulako borroka sindikalaren eta grebaren balioa. Borroka sindikala eta greba lotuta daudelako lorpenekin. Borrokari gabe, borroka sindikali gabe, grebari gabe, ez dago lorpenik. Hori, greba hoiek hitzarmen onak ekartzen dituztela. Eta hitzarmen onak dauden bitartean, eta hitzarmen eta ekarpenak lortzen ditugun enean, herrialde hobe bat egiten da. Arabako mahastiak sormarka defendatzeko bildu dira Lakua aurrean. Gure eskualdearen etorkizunaren alde lelopean bildu dira Arabako zenbait ardandegidun EAEko auzitegi nagusiaren autoaren aurka. Gasteizko Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean bildu ziren babesgabetasun eta desberdintasun egoera salatzeko. Arabako mahastiak sormarkaren alde dauden ardandegidun arabarrak eta Abra elkartea Lakua aurrean bildu dira izendapen berria defendatzeko. Gure eskualdearen etorkizunaren alde lelopean EAEko auzitegi nagusiak aurkeztutako autoa salatu dute. Horrekin batera Eusko Jaurlaritzaren jarrera gaitzetsi dute. Jaurlaritzak autoaren aurka helegiterik ez jartzea erabaki du. Eusko Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango eta Europar Batasunak zer erabakitzen duen zain izango da. Gu enpresa librea gara eta badugulako gure eskubidea gure enpresen erabakia defendatzeko. Eta ikusten ari gara bakarrik gaudela enpresa handien azpian eta ikusten ari gara ez dugula Eusko Jaurlaritzaren laguntzarik. Triste gaude, baino ez etxita. Gogoa ditugu gure aldarrikapenak aurrera eramateko eta hurrengo pausoak izango dira epaiaren erabakiaren zain egon eta epaiak segun ze erabaki hartzen duen gure errekursoaren aurrean hurrengo pausoak ematea. Abra elkarteak ordea zenbait alegazio aurkeztu ditu. Azaltzen duenez, sormarka bakoitzak gune geografiko desberdina du, eta aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zein diren Errioxako markak jasango dituen ondorioak edo kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du alegazio hauekin. Horrekin batera, elkartea Atzeintxo RG plataforman sinadurak biltzen ari da Arabako mahastiak sormarka defendatzeko. Eusko Jaurlaritzaren erabakiaren ostean elkarretaratzea egin dute Lakua aurrean eta ordezkariek aldarrikatu dutenez, sormarka propioa izateko eskubide osoa dute. Elak deituta greba ziklo berria abiatu zuten Bizkaiko zahar etxeetako langileek ostiralean. Sindikatuak ohartarazi duenez, patronala ez da negoziatzera jesarri 2021ko urritik. Gaur goizetik protestak egin dituzte Bilbon eta horiek trafiko arazoak sortu dituzte. Aiara. Greba ziklo berria elak deituta Bizkaiko zahar etxeetan. 13 eguneko grebaldia abiatu dute. Sindikatuak azaldu duenez patronala ez da eurekin bildu 2021ko urritik. Eta elaren eskaerak hainbat dira, besteak beste, plantilla handitzea, lan baldintzak saretxe publikoko langileekin parekatzea, ordezkapenak lehenengo egunetik egitea eta lanaldi osoko kontratu gehiago. Hondakinen harira berriz, Urretxu Zumarragan plastiko errostegi bat ezarri nahi dutela salatu dute. Urretxu Zumarraga bizi plataformak kezka adierazi du herriko lurretan plastik energia enpresak hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa duela eta. Urretxu Zumarragan plastik energia enpresak hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa adierazi du Esprilurren jabetzakoa den Arcelorren lurretan.
Instalazio horrek balorizazio kimikoko sistema baten bidez hondakin plastikoak errez beste sustantzia batzuetan bihurtzen ditu. Horretarako enpresak pirolisi izeneko teknologia erabiltzen du. Kontuan izan behar da baina, Europako zuzentarauek eta Espainiako gobernuaren dekretuek errausketa prozesutzat hartzen dutela pirolisia. Hori hala ez litzateke birziklatze prozesua. Urretxu Zumarraga bizi plataformak kezka agertu du proiektu horren inguruan, eta salatu du Arcelorren egin nahi dutenari errausketa ez den beste modu batera deitzea herritarrak engainatzen saiatzea dela. Pirolisia zertan datzan aztertuz gero gai kimikoak beroaren bidez deskonposatzen dituen teknika bada, eta gasak erretzeko eta hozteko prozesuetan substantzia kimiko ugari sortzen dira, prozesu kutsagarri izanik osasunarentzat baita ingurunarentzat ere. Bada Plastic Energy enpresak urtean 30.000 tona plastiko baino gehiago pirolizatu nahi ditu Urretxu Zumarragan. Urretxu Zumarraga bizi plataformak enpresak Andaluzian dituen proiektuen datuak lortu ditu, eta instalazioak dioxina eta furanoak bezalako substantzia kutsatzeak isurtzen ditula ondorioztatu dute. Gainera pirolizi bidezko instalazio hau Arcelorreko lurretan kokatu nahi dute, Urretxu eta Zumarraga herrien erdian. Plataformak salatu du inguruko auzoetako bizilagunei plastikoa erretzen duen eta osasunerako kaltegarria den erraustegoa jarri nahi dietela metro gutxira, eta biztanle kontzentrazio handiko lekuetatik hurbil jartzea ardugabekeria galanta dela iruditzen zaie osasun publikoaren ikuspegitik. Erdiz bizirik elkarteak hiriburura eraman du asteburuan Nafarroako Magna Magnesitas enpresak Baztanen eraiki nahi duen meategi proiektuaren aurkako aldarri ozena. Jendetza bildu zen Iruñako Alde Zaharreko eta Bigarren Zabalguneko kaleetan proiektua geldiarazi dezatela eskatzeko. Erdizko meategi proiektua lurraren aurkako erasoa dela salatu dute eta Nafarroako gobernuari eskatu diote bertan bera utz dezala tramitazioa. 2000 lagun elkartu dira Iruñean Erdiz bizirik elkarteak meatze proiektuaren aurka deitutako manifestazioan. Landa eremuaren defentsan lelopean Erdizko meatze proiektua geldiaraztea eta herritarren iritzia errespetatzea eskatu dute. Gure lurrak direnak enpresa pribatu batein manai zaizkio bere interes ekonomikoak nolabait bermatzeko, eta argierak utzi nahi dugu guk hau ez dugula nahi, ez dugula hautatu eta honen kontra egonen garela eta indarrak behar ditugula bildu olako proiektu suntsitzaien kontra aitzeko. Gogora dezagun Magnesitas Navarrasek 2022ko uztailean Nafarroako gobernuan Erdizeko meatze proiektu aurkezteaz gain proiektu hori udalez gaindiko eragina duen sektore proiektu gisa izapidetzea ere eskatu zuen. Eta Magnesitas Navarrasei eran nahi diogu hemen egon garela, aintziran egonen garela, eta ez dugula olako makroproiektu suntsitzailek onartuko, Baztanen ez inon. Honen aurrean hainbat alderdik sindikatuk eta kolektibok ere babestu dute proiektuaren aurka asteburuan egindako manifestazioa. Lurraren nazioarteko eguna aprobetxatuz, oztopo guztien gainetik Nafarroako landa inguruna bizirik eta indartsu dagoela erakutsi nahi izan zuten antolatzaileek. Nafarroako gobernuei eskatu nahi diogu herriari hitza ematea, ez gainetik pasatzea, baztandarrek erabakiko dugu zer nolako baztan nahi dugun. Hortaz gain ere Nafarroako gobernuak obligazioa du Erdiz Natura 2000an eta zaindu beharreko eremu izan da zaintzea espazio hori edo esparru hori, eta ez du egiten, eskatzen dugu hori egitea eta UGPA tramitazioa bertan bera uztea. Erdiz bizirik plataformatik azpimarratu dutenez, Baztan ibarra Nafarroako lehen sektorari eusten dion eremu nagusietako bada, eta erdiz funtsezkoa da maila horri eusteko. Horregatik salatu dute proiektu honek arriskon jartzen duela belaunaldiz belaunaldi iraunkorra izan den bizimodua. Etxarri Aranazko Andramari ikastolak Sakarako mankomunitatearekin elkarlanean eman arnasa gureari jardunaldia antolatu du 2023ko Nafarroa oinezen testuinguruan. Bertan, hezkuntza eta euskara uztartuko dira. Kike Amonarriz, Idurre Eskizabel edo Nora Salbotz adituek hartuko dute parte besteak beste.
eta bestea lotuta egonen da euskarazko irakaskuntzarekin, baina hor bestea fokoa arnasgunetan jartzen bagenuen, oraingoan jarriko dugu Nafarroan. Nafarroa garaian, eredua nola dagoen, ze zailtasunak dituen, zonifikazioa, mugaz gaindi, eta hau eginen dugu ere sarez gaindiko ikuspegi batetik. Arau batzuk badaude, eta arau horiek gero moduta. Duten lana izango da horien... Gasteizko gaztetxeak 35 urte bete ditu. Aste honetan Gasteizko gaztetxearen 35. urteurrena izango da, eta hainbat ekintza antolatu dituzte. Egitarau zabala antolatu dute aste honetarako, kontzertuak, lantegiak, mural margoketa kolektiboa eta bazkaria besteak beste. Era berean, 100 urte bakarrik ezin da dinamikak ere parte hartu du. Kaina Kai dupla, Willis Drummond eta Rotten Amairu izango dira Gasteizko jaietan. Hiriko gazteek Aiotz plazan izango diren taldeak aukeratu dituzte udalak Instagramen egindako inkesta baten bidez. Kontzertu guztiak gaueko 12etan izango dira. Abuztuaren 5ean Kaina Kai izango da, 6an dupla, 7an Willis Drummond eta 8an Rotten Amairu. Esan zuen utzi zuen euskal eszena, zuen buztanak jaten, lortu du nahi zuena. Bilanean nago, hortago arribitia, egiozu kolpe, edo argi guztia, kenduko diote, ez pentsa bialez, egiozu kolpe, hartu eta egin kolpe. Ez dago argirik zuloan, soilik zaude zuen txarrenetan. Ondoan izango nauzu edenetan, larun batetan, tastelen goizetan, berdin maite zaituzte benetan. Gezur horrez gain, itotzen dute. Zapaldu gabeko lurraren Fan zinema jaialdia ospatuko da maiatzaren 5etik 13ra. Bilboko zinemaldi fantastikoak 57 saio eskainiko ditu eta Europa mailako 3 estreinaldi eta estatu mailako 4 nabarmentzen dira horien artean. Euskal zinemak ere leko izango du bertan, film laburren sailean besteak beste. El Fant está de vuelta. Muchísimas gracias.
casa y se rompió. ¿Pero qué pasa? ¿Que no me cree? Ese tonito. Cuidado. El fantástico caso del golem. Mi padrastro le gustaba hacerse el chulo haciendo chapuzas en casa y con el martillo. Belarri bero bai esan uesaia estreinatuko du Hamaika Telebistak apirilaren 26an kolpez kolpe saioaren barruan. Emisioa asteazkenero izango da bai telebistan eta baita sareko plataforma ezberdinetan ere. Usue bereziatua Aitor Altuna eta Usue Amonarriz izango ditu protagonista. Belarri bero bai esan, Belarri bero bai esan, Belarri bero bai esan, Belarri bero bai esan, Belarri bero bai esan. Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ez da diruet? Belarri bero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Hau paixun. Eta kiroletan, bularreko minbiziaren aurkako lasterketa izango da Gasteize maiatzaren 21. 3.000 emakumek Gasteiz zeharkatuko dute 5,5 kilometroko ibilbidean. Parte hartzaile guztiek 016 zenbakia eramango dute. Zenbakia indarkeria matxista salatzeko telefonoa da hain zuzen ere. Ibilbidea Mendizabalan hasi eta amaituko da. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Ion Etxeberria Ikelaneko zuzendariarekin izan gara. Bada 12 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Jon Etxeberria Ikerlaneko zuzendari nagusia, ondo etorri. Eskerrik asko. Gurera. Eta hasteko eskuartan dituzuen proiektuez arituko gara, egitasmoez, eta hor bestak beste zibersegurtasunen arloan urrats berri bat iragarri zenuten orain ezain beste, badugu Orbik enpresa bera, oraindik entratu ez denarentzat zer da? Orbik Cybersecurity da enpresaren izena, eta esan duzu moduan berriki sortu dugu. Enpresa honen helburua da zibersegurtasuneko nolabaiteko ebaluazio lanak eskaintzea enpresei, eta azken finean, euren produktuen zibersegurtasuna bermatzea nolabait, ez? Zibersegurtasunaz pentsatzen dugunean, normalean pentsatzen dugu ordenadoreak, enpresak, baina produktu gero eta gehiago konektatu da zuzenian internetera, makinak, aerosorgailuak, etxeko oskailua, eta horri nolabait ziberseguruak izan behar dira, ez? Azkenean elektronika bat eramaten daue, eta elektronika hori ebalatu behar da ikusteko benetan segurua da, ez? Orduan, Orbiken lana da enpresa desberdinetako produktu elektronikoak internetera konektatzen dienak ebaluatu
eta ziberseguruak dien zigilu bat jartzea. Eta horretan lanean ari dire enpresa eta bestelako ekimenen artean, zer egiten du berezi Orbik bera? Bai, zibersegurtasuna munduan, gainera hemen Euskal Herrien ekosistema sendo bat daukogu, enpresa desberdina ditugu. Orbiken lekua oso konkretua da ekosistema horretan. Azken finean da, produktu elektronikoaren zibersegurtasuna bermatzea. Azken finean, badauz beste zenbait enpresa, enpresen edo ordenagailuen zibersegurtasuna bermatzeko lan egiten dabenak, eta gure kasuan elektronikako sistemenak. Euskal Herrian daukogu elektronikako sektore garrantzitsua, sendo bat, indartsua, eta produktu horrek gero eta gehiago, adibidez, ez dakit, igogailu bateko elektronika guztia, aerosorgailuak sortzen dituzten elektronika kontrolatzeko kontrol guztia, guzti horrek gero eta gehiago konektatzen dira internetera, eta horrek babestu behar ditugu, ez da. Orbikek ematen daren zerbitzua da, elektronika hori garatzen eta saltzen daben enpresei, nolaiteko zibersegurtasun maila bat bermatzea. Agian maila horrekin ere lotuta badago hor bestak beste aipatzen da nola nazioarteko arauekin badatorren zigilu bat ere emango zaiela enpresei edo. Eta hor zigilu horrek zer da albietuko duena edo zergaitik da importantea hori? Azken finean, gaur egun, enpresa guztiak saiatzen die euren produktuak ahalik eta zibersegurunak izatea. Momentuz ez dago indarrean zibersegurtasun hori nolabaiteko maila definitzen dauena produktu bakoitzarenako, baina esan duzun moduan, prestatzen dabitz nolabaiteko araudi bat horretarako, eta espero da 2 urte barru derrigorrezkoa izatea edozen produktu elektroniko internetera konektatzen denean, edo sarera konektatzen denean, arau horrek ezartzen dituen gutxiengo maila horrek betetzea. Orduan, gaur egun borondatez pasatzen dituzte edo iten dituzte olako ebaluazioak, baina hemendik 2 urtetara derrigorrezkoa izango danez, gero eta enpresa gehiago hasi dira prestatzen, merkatuan euren kokapena sendotzeko, eta horretaz gain, ez da bakarrik babestea produktuak ez lapurtzeko informazioa, edo produktu horrek gaizki funtzionatze bat ekiditzeko, baizik eta olako edozein kasu gertatzen denean, erreputazio arazo bat sortzen da enpresaren dako, orduan enpresa proaktiboak izaten dabiz, babesteko, zibersegurtasun inungo arazorik ez izateko. Zibersegurtasunaren ekosistema bera handitzen doan einean, ez eta oraindik ere derrigorrezkoa ez izan, garrantzitsua izango da, enpresak prest agertzea alako eskarien aurrean. Berez badabitz, azken finean gehien bat kritikoak dien sektoretan. Gaur egun gure adibidez, gure sare elektrikoa, etxeetara, enpresetara iristen den argindarra, sare batzutatik dator, ez da. Sare horrek kontrolatzeko elektronika erabiltzen da. Norbaitek hackeatuko balu produktu elektroniko horrek, argindar barrek geldituko ginak, horrek eragin zuzen aukiko zen gure bizitzetan, eta baita enpresa desberdinen reputazioaren gan. Oso proaktiboak izaten dabitz, sektore elektrikoan, eta oso aurreratuta da zibersegurtasun mailan. Zentzu honetan hasteko, fokua Euskal Herrian bertan jarri duzu, nolako garrantzia du, eta zuek ere alaxe egiten duzuela, baina tokitik eta nazioartera begira jartzeak alderantziz izan beharren. Hori da. Gure kasuan, Ikerlan arrasaten kokatuta dago, eta Ikerlanen nolaiteko fakturazioan 80% euskal enpresekin egiten dugu. Horretaz gain, zenbait multinazionalekin lan egiten dugu, General Electric, Airbus, Telefonica eta beste horrekin, baina 80% bertako enpresak dira. Eta aurretik esaten gaben moduan, elektronikako sektore garrantzitsua dauko gurean, eta gure lana lehenengo sektore horrei erantzutea da. Demanda badaukagu, enpresak zerbitzua eskatzen dabiz, baina bai daukagu bai ambizio hori, azteko, azkenean horako Orbikek atzetik laborategi bat eukiko da, akreditatutako laborategi bat, eta mundu mailan 8. izango da, Europan 4. Orduan, ikusten dugu merkatua azteko Euskal Herria izango dela,
baina zelantzarik barik aukera aukiko dugu Euskaditik kanpora bai saltzeko gure zerbitzuak. Nolabaiteko hutsune bat ere agian badela hor, eta aipatu zulen ziberte segurtasunen premia ez duten hainbat produktu, zelan benetan konturatzen ez garen arren eguneroko bizitza baduela eragina. Eta zentzu horretan produktuei etengabeko jarraipena egiteare proposatzen duzu Orbikekin, hori ez, esan bezala ez, ikusten dugu zer duen zibersegurtasunarekin loturan, baina zeintzuk dira normalan agertzen diren mehatxuak, edo nolako erasoak edo dira ohikoenak? Azken finean, bi eraso mota edo bi arazo mota egon daiteke lotuta zibersegurtasunarekin. Alde batetik, informazioa lapurtzea, ez? Nolabait produktu elektroniko garatzeko ordu pila bat inbertsioa handia egin behar dira, eta gainera aplikazio bertako informazio konfidentziala goten da gordeta produktu horretan. Orduan, nolabait kanpotik norbait sartzen baldin bada, informazio hori lapurtu ahal izango leuke, ez? Azken finean horrek galera bat sortuko lauke enpresa horrei, eta beste batzui abantai bat emon, ez? Eta beste alde batetik, nolabait kanpotik eragina baldin badugu bai, provoka balduguna da gaizki funtzionatzea ekipo hori, ez? Azken finean nolabaiteko kalte bat egin jako, eta adibidez aerosorgailu baten elektronikara sartzeko gaitasuna baldin badaukagu, aerosorgailu hori gelditu aldugu, eta orduen produkzioa gutxikotuko zen, eta horrek galera ekonomikoak sortuko leuke. Orduen, basikamente, informazioa lapurtu eta gaizki funtzionalaztea dira mehatxuak, ez? Eta mehatxu horrek gainera, produktua diseinatzen dozunean, edo diseinatzen dugunean gure bezeroekin batera, kontutan eukiten ditugu asko eta asko, baina mehatxu horrek evoluzionatzen dute. Eta gaur egun existitzen ez diren mehatxuak existuko dira mendik urteetera, 2 urtera eta etorkizunean. Orduan, hori da azkenean guk lagundu alduguna gure bezeroai, bere bizitza ziklo guztian mehatxu horrek agertzen diren neurrian, eta albaldin bada agertu horretik, produktu horrek babesteko. Eta, kontu guztiak aintzat hartuta, une honetan Orbik enpresa bera ez, zein egoeratan aurkitzen da, edo noiz egongo da guztiz martxan? Martxan badaukagu ja, duela aste batzuk ja, 3 langile dauz lanean bertatik, ikerlan bertatik beste 2 pertsona nolabait babesa moten gabetzen enpresari, eta hori da hasierako fase horretan 2 helburukin. Alde batetik, lehenengoko kontratuak Orbiken bezeroekin ja izten, eta bigarrena, laborategia, akreditatzen ari garen laborateori prest egon dadin, lehenengoko ensaio horrek egiteko, ez? Gure aurreikuspena da, aste gutxitan hori martxan egotea, gure bezeroia zerbitzuak emoten hastea, eta urtean zehar, urte amaierako, espero duguna da, 7 bat langile eukitea enpresa honek. Jarraituko dugu orduan gertutik prozesua, eta ibilbidea bera. Eta beste gai bati helduta datuen ekonomiaren esparruan, Mondragon Asamblirekin batera orain gutxi ere egokia plataforma aurkeztu zenuten, ez? Kasu honetan honek zer dakar? Kasu honetan, adimen artifizialan esparruan egon goinake berbetan, gure azken finean, azkeneko urtietan egundoko bilakaera eukida adimen artifizialak, ez chat GPT sortu denetik bakarri, baizik eta urte askotako bilakaera bada, baina azken urte honetan, hilabete honetan, nolabait esplosio bat egon da, ez? Esplosio horren arrazoi desberdina dauko, nolabait bata da, nolabait datu asko daukagula, azkeneko urtietan produktu gero eta gehiago konektatu ditugu zarera eta datu pila bat jasotzen gabitz, orduen datuen disposizioa da arrazoietako bat, adimen artifiziala iteko datuak behar ditugulako. Bigarrena da, algoritmoak, adimen artifizialen algoritmoak evoluzio bat izan daue, naiz eta gehienak 50. hamarkadatik, 60. hamarkadatik nolabait lantzen ari ginen, baina azkeneko urtetan evoluzio bat eduki dabe, eta azkeneko faktorea oso garrantzitsua adimen artifizialaren esplosioan bada kalkulo edo prozesamentu kapazitatean asko merketu dela. Orduan, 3 faktore horrekin gertatzen da biena da adimen artifiziala leku askotan sartzen da biela momentu honetan. Nire lankide batzukin berbetan, ondela urte batzuk adimen artifizialaz berbetan gaunean, imaginatzen gaben mundu bat, robot batekin eta robot adimentsu batekin, ez? Eta ez da hori gertatu. Gertatzen da biena da, adimen artifiziala demokratizatzen ari da eta edozein produktutan sartzen da biela. Gure etxeko oskailuan,
gure automobilean eta baita edozein egunero erabiltzen dugun produktutan. Orduan, eta adimen artifizial horrek nolabaiteko modu desberdinetan aplikatu alda, ezta? Konkretugi, Mondragon Assembleekin indogun aplikazioa nolabaiteko saretzen die nolabaiteko instalazio desberdinak, azkenean daukagu produkzio instalazio desberdinak, eta bertan adimen artifiziala aplikatzen da produkzio prozesuak optimizatzeko, eta adibidez, akatsak edo faioak noiz egongo dien aurre ikusteko. Honek, aplikazio honek daukan berezia da, lotzen ditugula zenbait instalazio leku desberdinetan dauzela, sare bat sortzen dugu euren artean, eta batek ikasten dauena bestea erakusten dut. Nolabaiteko da, ikasketa saretu bat. Eta hori da azkenean, ze abantaila dauko, bi abantaila dauko. Alde batetik, datu gehiago daukago ikasteko, orduan lehenago ikasiko algoritmoak eta lehenago emango esku bere erantzunak, eta bigarrena da, askotan instalazio bakoitzan datuak konfidentzialak izaten diela, eta ezin ditugula partekatu. Orduan, instalazio bakoitzak ez dau bere datu konfidentziala partekatzen, bakarrik ikasi dauena. Orduan, nolabait ikasketa horrek itzen dau, sistema guztiak bizkorrago evoluzionatzea. Zentzu horretan beraz ez, eta sarea aipatu zula, datuen ekonomiak berak elkarlanetik ere, esan genezake asko badaukala. Bai, azken finean datuaren ekonomia edo adimen artifizialanera itzuliz, Euskal Herrian ekosistema garrantzitsua daukagu, adimen artifizialen inguruan, zentro teknologikoak, unibertsitatea, enpresak, eta duela 2 urte inguru elkartea sortu zen, Basque Artificial Intelligence Center, eta nik uste dut, nolabait lortzen gabitzena elkarte honen bidez, nolabait indarrak batu, ez bakarrik ikerketarako, baizik eta ikerketa hori transferitzeko industriara, eta baita erronka handi badaukaguna dela talentuaren inguruan, ez? Nola edukazioan eta nola unibertsitateen mailan lortu aldugun garatzea pertsona prestatutako pertsonak eta kantitate nahikoan behar guztiak asetzeko, ez? Hori dalako erronka garrantzitsuenetako bat. Baina justo lan hildoa bera, zuek modu nabarmenean hobetu, edo horretan lan egiten izan zarete, 50 urte beteko dituzue aurki. Beraz, esan genezake, eta orain ekosistema zaritu zarela hitz egiten, nazioartean konpetitzeko garrantzitsua dela ez bertoko ekosistema bera? Ez gaur egun, gure bezero guztiak, zango nauke ez, bakarrik gure bezero, baizik eta Euskal Herriko enpresa praktikamente guztiak mundu mailan konpetitzen daue, ez? Azken finean, lehiakorrak izan behar den mundu mailan. Horretarako teknologia behar daue, beste edozein herrialdetako enpresen bizela, lehiatu alizateko eurekin, ez? Orduan, gu zentro teknologikoak eta konkretuko ikerlan, enpresa horien partnerrak gare, gure ganatzen dugu teknologia eta garatzen dugu mundu mailako partner desberdinekin, unibertsitateekin eta beste zentruekin Europa mailan, eta gero teknologia hori transferitzen dugu enpresetara euren lehiakortasuna hobetzeko, ez? Azkenean elkarlan bada, normalean gainera elkarlan hori epe ertainekoa izaten da, emaitzak ematen ditu ez lehengoko gunean, baizik eta, azkenean tarte baten ostian hastean da emaitzak emoten, eta gaur egun gure bezero garrantzitsuena mundu mailan lehiatzen dabitz eta mundu mailako posiziozamentu oso ona dauki, esate baterako Orona bat, edo CAF, edo Ingeteam, edo beste Fagorra esate bat, ez? Azkenean, mundu mailako enpresak euren nitxoan oso lehiakorrak eta lidergoak daukate, ez? Baina horre, aipatu nola adimen artifiziala bera, edozein espartan topatu aldugun gaur egun. Alaren, zer alor espezifikotan erabiltzen da gehien bat, hor zer nabarmentzen da, agian kopurari berari begiratuta? Industrian sartze hori nolabait barrixia da, oin sartzen da, bela. Azkeneko 10 urtetan egonda prozesu bat industria mailan gehien bat makinak, sistemak sarera konektatu eta datua jasotzen, ez? Digitalizazioa esaten duguna, ez? Digitalizazioak azken finean egiten dagoena da ekipo horrek sarera konektatu eta holan informazio gero eta gehiago pilatzen dugu eta ezagupen gehiago daukagu, ez? Eta on ja gauz fase baten datu horrek aprobetxatzen gabitzela zertarako, adibidez, akats bat aurre ikusteko edo produkzioak optimizatzeko, efizienteagoak izateko, ez? Orduan, poliki sartzen dabil, azken finean evoluzio nahiko lineala izaten dabil, poliki izaten dabil,
Eta, bueno, nik esango nauke, gaur egun, adimen artifizialak aukerak ditula praktikamente aplikazio sektore guztietan, eta nun aplikatzen da, nolabait interesa ikusten dabitzen ja epe motzera, eta ausartenak izaten dabitzen enpresetan, ez? Nolabaiteko probatzeko bilurrik ez daukienak, ez? Eta nik gure bezeroen artean hori somatzen dut, ez? Aurrera pausoak ematen daitzenak, ja produkzioan sartzen dabitz, ez? Mondragon assembly bat adibidez, ez? Ausardia horreaz, eren produktuan sartzen dabitz, ez? Ez egia da, badela lanarloa eta gian asko etorkizunera begira dagoena etengabe, ez? Agian unean baino. Eta horrekin lotuta ere, ez? Badira hor, adituak esaten dutenak agian alako automatizazioek, ez? Behar ginengan kalteak, lan baldintzak eurak okertu itzakeni, baina badira ere, ez? Beste hainbeste aditu kontrako egoera ere eta langileak laguntzen ditula esaten duenik, ez? Arlo horretan ikerlanetik nola behiratzen diozue esparru horri? Bueno, argi eta garbi lan mundua eraldatu egingo da, hori ez dago inongo zalantzarik, azken finean, adimen artifizialen evoluzio horretan, nolabait makinak ikasten dabitz gizakiok egiten dugun gauzak iteeko, baina etorkizunen beste gauza batzuk gu gai ez garenak iteko gai izango dira, oso komplexua dirako adibidez, ez? Orduan, eraldaketa nabarmen bat egongo da lan munduan, eta izango da, balio erantzi txikiena edo automatizatuenak desagertuz joango dela, makinak egingo dituztelako, ez dagoelako beste gizakiok ez dugula beste balio erantzirik emango, baina sortuko die beste lan batzuk, nolabait, adimen artifizialokin lotuta, adimen artifizial hori garatu inbeharko delako eta makinak garatu inbeharko dilako, ezta? Orduan, nolabait, duela hamarkada asko gertatu zen moduan automatizazioekin eta robotikarekin lan mekanikoa makinek ordezkatu zabien, robotek eta neurri handi baten, eta gero eta gehiago ematen dabien, baina norbaitek fabrikatu behar ditu robotak eta norbaitek mantenitu behar ditu, eta orduan, ziurazki, urrengoko hamarkadetan sortuko dira lanpostuak gaur egun imaginatzen ez ditugunak, eta gaur ezagutzen ditugun asko desagertu ingo die bai, ez? Bai, ez badala azken prozesu edo gizartaren prozesua bera horrela izaten ari da etengabe, eta horrekin lotuta ere, orain gutxi ikusi zintugun gaztez inguratuta, 300 bat etorkizuneko ingeniarirekin izan ziren, eta nola ikuste dituzu belaunaldi berriak, ez, aipatzen zabiltzan erronka guztiei heltzeko, eta egia da ez, prestakuntzak eros eta hobeak ere badirela, nola erreparatzen diozu horri? Bueno, seguramente gure industriak eta gure ekonomiak daukan erronkarik nagusinetako bat talentoarena da. Azken finean, enpresenletik aukera asko ikusten die nolabait aktibidade ezberdinak eramateko, baina gabezi nabarmen badaukagu zenbait perfiletan. Perfil, sobre todo, STEAM esaten den horretan, ingenieriak, matematikariak eta abar. Hori izango da, seguramente, urrengoko urtietan gure evoluzioa bilakaera ekonomikoa baldintzatuko dauen baldintzarik nagusiena. Ze gertatzen da, azkenean evoluzio demografikoa alde batetik, gero eta pertsona gutxiago jaiotzen dira, eta azkeneko hamarkadetan hori nabarmena izan da, eta pertsona horrek, pero eta pertsona gutxiago iristen dira mundu labola dela, eta beste alde batetik gertatzen da beste fenomenoa da, aukeratzen dien karrerak, horret, nolabait kostatzen da erakargarria egitea teknologia mundu hau, ez? Orduan, beste karrera batzuk, ez dakigu segaitik, erakargarriagoak edo izaten da, ez? Orduan, erronka doblea da, ez? Pertsona gutxiago eta gainera, erakartasun mugatuakin, ez? Bueno, segurazki, lan asko iten gabe, eta segurazki askoz gehiago beharko dugu etorkizunean, baina, nolabait, erakargarriagoak iten, egoeto saltzen gizarteari lan mota honek ze ekarpen daukien, azkenean, nolabaiteko lan mota oso baldintza honetan egiten dienak, nolabaiteko badauke beste balio bat lan horrek, ez? Eta beste alde batetik, beste lan bat, erakartzeko gai zen berkoare kanpotik be talentoa, ez? Zentzu horretan, datu bat, ez? Guk ikerlane azkeneko urtietan inkorporatzen dugun pertsona artean, batetik 3 Euskal Herritik kanpo dator, ez? Ordan, etorkizunean, gure ekonomia martxan jartzeko eta gure enpresek daukien behar teknologikoak asetzeko, segurazki ez garen nahikoa izango hemen bizi garenok, baizik eta erakargarriak izan behiko gare, kanpotik talentoa ekartzeko, ez?
hemendik egingo dugu olako deialdi batez, gaztei animatu daitezen alako esparruetan, ez, aritzera. Eta bukatzeko, Jon, bueno, Elena aipatu dugu tarteka, ez nola 2024 urtean, Ikerlanek 50 urte beteko dituen, mende erdia, harin esaten da, baina ez da gutxi, nola iritsiko zarete bertara? Bueno, oso gogotxu, ez da, azken finean, esantzen duzu moduan, ospakizun politia, garrantzitsua, 50 urte, 1974an, ez, sortu zen Ikerlanen Arrasaten, nolaiteko visionario batzuk ikusi delako etorkizunean teknologiak izango zen garrantzia, ez, 5 hamarkadan ondoren, hor jarraitzen dugu, teknologia punta enpresetara eramaten, enpresen zerbitzutara, eta permanenteki, 50 urte nolabait aktibidade honetan egoteko, permanenteki transformatuz joan behar izan zara, ez? Ikerlanek transformazio permanente bat eduki dau, hortan gabetzen bebai, lan mota berriak frogatzen, teknologia berriak erakartzen, eta nik esango nuke, osasun oso honarekin, eta oso gogotxu, ez, azken finean. Ospakizun horiek ikustera zain, hemen dutzeko dugu elkarrizketa, mila esker garurekin izatearren. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudera eskuragarri. Gero arte. Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 215. atala. Gaurko saioa monografikoa izango da. Zutagar taldearen alarma disko berria izango dugu izpide. Eta horretarako taldearen entsegu lokalean izan gara Ibarren. Taldeko sortzaile diren Aitor eta Xabi izan ditugu lagun. Taldearen bidean eta lan berrian murgiltzeko. Gaurko musika zuzenean telebista saio egiteko, Eibarrera etorri gara. Zutagar taldeko Aitor eta Xabirekin geratu gara, argitaratu berri duten alarma diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, alarma diskoari buruz, luze eta zabal. Aizean lagun hortzi mugaren bilatoaz, aideratzeko egin behar duten jauzi heroan, naturaren kontra esanetan murgildurik, lurreratzean betiko izateko libre. Borrokan dirauten. Zutagar taldearen estudioko 12. pandemiak baldintzaturiko disko bat da. Egisa eza, pandemia garaia eta baino lehenago, ez dakit. Ez geneukan olan fetxa zer bat ez disko kaleratzeko, baina bain genuan pandemia heldu zan urte hortarako, ero gutxi gara bera, ez? Nik uste dut 2018 ja ezeko zinala abestek egiten, bai. Kantu batzuk hemen saiatzen da holan. Baina, bueno, gero izan zen, ja kontzertuak eta bebailotzen hasi ginen, gauza biziak ustartu, eta gero ja hori, konfinau gintzuzten